aldatu da inguruen etxiek eta inabez da. Guk hanegoan ermita esaten genduna, baina esan parrokizia. Dauden guk bataiatzeko abandora jaten ginen, San Bizentera. Zuen parrokia isetez abandoza. Bataiatutez abandonau. San Bizente abandonau. Ze han gero ja hain ineben parrokize urtik dizala ineben parrokize, eta guk askotan Elixa kontutan bai, nik gehien injot Elixa kontuak eta kaputxinutara. Zenik basurtu inguruko erdi, basurtu talabia erdi inguruen barrio Santiago esana, Santiago eta Santana di barrio bitan, Santiago nintzen da, basurtura jateko duen kaputxinutara gehiago, hospitaletik pasau da, joaten ginen. Hospitaleia egoan ordureko. Bai, ez hori bakarrik. Hospitaleko eukan Elixa bat erredizen, da askotan domeketan da, hospitalera joaten ginen. Hospitalean bertan be mesea emoten hemen. Ordu baten eban. Santana, miti, Santana izena be handi datorrez. Gaina basurtu jaizek Santanak da egin ziren.